Eretzako itzulera da berriz elkartze bat, gozatze bat, kolektibizatze bat, eta bueno, ba, elkarri emate berri bat baloratze hori, eta azkenean sentitzea zerbaiten parte gehala. Ikastolak ospatzeko, euskaldunak ospatzeko, eta gauza da la COVID giro horrekin dena gelditu da. Eta beraz, hala, posten gira berriz hastea, besta egitea, elgarrekin. Gizarte mailan ez dela bakarrik itzulera bat izango, baizik eta baita gauza berriak eraikitzeko une bat, eta beraz, jakin behar dugu alde batetik bueltatzen antzineko mundura, baina eraikitzeko beste mundu bat diferentea. Zure zauria nirea da. Herri urratxek garantzi asko du, bai noski ekonomikoki ikastolaren zat, ikastola berriak eraikitzeko, baina gero ere bai sozialki olako besta bat antolatzeko eta jendeak bat egiteko, eta gero ere ez dut hori pixkat pedagogia maila batean, Saskako buraso guzien zat ere, jende asko deskubritzen du laguntzaileen eta voluntarioen mundua herri urratxen bidez, eta azken finean, hemen parte hartu duzuke olako proiektu batean zabala, kolektiboa eta ez diurik irabazteko. Azken finean uste dut ere beste mentalitate bat sartzen dela burutan eta horrein gatik ere oso importantea zen herri urrats mantentzea eta boetatzea. Eta atera dugu disko bat 2020an, pandemia hor zen, eta ez dugu hainitz jo gure diskoa taura den gainean, beraz guretzat zinez itzulera bat da eszenatokian. Bueno, kasu hau berezia da, ba, dena ematen bazun ere irekitzen zala tal, eta gure kasuan ba, agur esateko itzuri gea, era baikor batean. Familia bat gea, izan gea eta gea, eta elkarrekin izan dugun proiektua izan da, guretzat espazio bat bete du gure bizitzan, jarretuko betetzen, memorian. Eta, bueno, ba, zaila izaten askotan, horrela ez, osea, gudak agun jarrerarekin eta lagun bezala amaitzea, ez.